Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Bidal bikote. Salcedo, arratsaldeon. Bai, horrela da, horrela da. Bueno, batez ere astelenetan, Bidal, astelenetan paziente gehiago izaten ditu familia medikoak? Bai, Bai, eta ohikoa da, batez be ulertzea. Astelena berak ematen duelako horrelako, Maialen, pixka bat olako, depre pixka bat, ez ba? Eta jende horregatik joaten da medikoaren gana? Ba, normalean, espasagoz joateko bezala, joaten da, Enago lanera joateko, da ordu egiten dugu, ba, ara joan, alde batetik, baina pentsatu, zer gertatzen dan, larun batea, eta igandean, hor dago zela ostean, eta orduen horri ekarriko dute beti, gehiagotza. Bilatu egiten direla gauzak, hori da. Oso, ongi. Gaur zeri buruz hitz egin behar dugu? Bengo dugu, begiratu, ingurunarekin ibili garralez, esango dugune da, batez be, inguruneko, horrelako informazioa adierazpena gorputzean, begiratu. Informazioa, batez be, esaten dana zelango adierazpena dekon. Etori zer izango dira, zentzumenak ematen dozko hori dana. Oso argita garbi, eta ze funtzio daukate, bi funtzio izango dire orokorrean. Bat, babeslea, oso alerta bezala, eta orduen babeslea. Eta bigarrena, zein izango da, gozamena, batez be, atsegina ere, bata eta bestea. Besterik ez hori baino. Hor ikuste ditugu ez da usaimena, dastamena, ukimena, entzumena, ikusmena, gaur ikusmenari. Hori, orduen zer esan dugu? Esan dugu lez hori diezela gure zentzumenak bost izango dira. Bostak ezin dugu, orduen ingo dugune da, batez bez hartuko gara ikusi, eta zentzuten horre bestak baterekin joango gara. Eta guretza garrantzia dukana da, momentu gaur egun izango litzateke ikusmena. Baina, esan duzune Maialen, aiztu barik, zelako garrantzi lehenengo, usina, beste batetik dastamena, beste batetik izango dara ukimena, eta besterik ez dago besterik entzumena baino. Ederki, bagoazen ikusmenarekin eta kasu honetan kalera goaz, herritarrei galdetzera. Zer diogu ikusmenari buruz? Ondo ikusten dut, bai. Bai, porque oantxa aztiene honitza medikuna, eta esan zen, dakatela el 80%. Ondo. Bai, nire ustetan, bai, ondo ikusten dut. Erabiltzen ditut betaurrekoak irakurtzeko, baina betaurrekori gabe ere montatzen naiz. Ez, nik dakitela ez behintzat, laneko revisiotan eta indituten probatan, beti ondo eman izan dit, eta momentuz, ondo. Batzutan bai, unibertsitatea bukatu nunean, ordenagailuak inibiltzeagatik, galdu nun pixkat, baina orain ondo dakat. Hori bai, bizta kantzaz deukitzen dugu, bai. Bai ez, adinean poderioz edo hori bizta bajatzen juteala edo bai, betire betaurrekoako ez, adinean aurrea junda normalagoa dia bai gerturako, urrutirako, betaurrekoan behar hori etortzia ez? Bai, bajatu etxen da biztia, bai. Adibidez, nire amak galdu du, eta gertuko jendea ere. Duela urte batzuk ez nuen betaurreko hori behar, orain gutxi izan arren erabiltzen dut. Ez dakat. Ez, egia ez. Noizean binka begiratzen dut, baina batez ere nik nabaritzen dut ondo ikusten dudan edo ez. Lan arriskutako prebentzioan daula esan izan du digu ez, igual ofizinako lanetan daula, bista asko ez nekatzeko, hartu tarte batzuk urrutira behiratzeko, eta olakoak, baina gero praktikan jartzea zaila da. Ez gara akordatzen igual askotan ez. Jakin teorian igual bakigu zein berden, baina nigo intzat ez. Jendeak ikusmena kontrolatzen duela. Bai, baina begiratu, kontrolatzen du batez ere esan dugune, batez be begia, sartzen dana. Baina ikusmena izango da, zeo zer gehiago esaten dugune beti. Nola funtzionatzen du ikusmenak? Begiratu, batez be esaten dana hartzen dugunean gure estimuloak, kaletik, gure izpiak eteltzen direnean, nora joango dira? Begira. Bat, gure begira. Eta hor izango da, begietan sortzen dela, ozelako aldaketa sortzen diren. Gero bigarren dekogu hor bidea. Nerbi optikoa, ametik urtzen duenean, urtetzen dio gure nerbioak. Eta hori nerbi izango litzateke, batez be, bigarren pausoa. Eta hirugarrena izango litzateke gure nerbiosistema zentrala. Eta hori izango dira zatibi, barnealdekoa talamo esaten dana, eta kanpoaldekoa gure esaten dana kortex. Hori buru muinean dago? Hori da, eta nok esango luken, ez, ondo zaintzen dut, ni begiarekin ondo da, bai, baina begiak emango dozku beste pausoak txukeiago, beste biak ere, garrantzia daukatela. Bai, eta kontua da, hor bideoan ere ipatu du bakarren batek, adinarekin gora goazenean, ikusmenak galdu egiten dela. Hori zabi. Zein izaten dira ohiko arazoak? Begiratu, esan dugule zeintzut iran batez be, gure geltokiak, esango nuke, izango litzateke arazoa batez be, gure globo okularren sortzen diren,
iturraren informazioa, hemen sortzen direnak, horretak egiteko guer. Oiek zein dira, betikoak esan dugu? Betikoak, esan doztune jenteak hor batez ere, nitekoatena bate, errefrazioaren arazoak, miopiak, hipermetropiak, kataratak, hor nahi dugu guztiak. Eta gero, baita ere, erretinan sortzen direnak. Erretina zer da, hor aldatzen dela informazioa zertarako, joateko gure bidetik. Eta bidea zein izango da, nervioa. Nervio optikoak eramaten dozkune, bigarren esaten dena batez be eramatzailea izango da bera, eta gero, hirugarren geltoki izango da, zein, batez be, ematerakoan, hor nervioak ematen du informazio hori gure sistema nervio zentralean, talamo eta esaten du kortesan, etorri izango dira beste toki biak. Beraz, horrek esan nahi du, arazoak egon daitezkela begian, garraioan edo amaieran irudia sortzen den lekuan. Hori, eta Zabitinona, eta urtearekin zer ikusiko dugu, hemen arazoak, baina beste aten arazo gehiago. Izan daiteke, noski. Errezago. Logikoa da, ez da horrela pentsatzen. Logikoa. Seguru aholkoak bai dituzula bidaltzen, beti ekartzen dizkigozu. Horretarako pentsatu dugu, begiratu, batez begozen pentsatzen, zaindu behar dugule esan dozkuena, batez be gure begia, lehenengo, esaten dana, lehenengo, geltokia, gure begia. Eta hor dukagu, baina ariketak egin behar dugu guk ere, batez ere umeak. Eta zeintzuk ariketak izango dire beti zaintzeko. Neri hau egiteko esate ziaten, horrela jarri behatza, sudurraren aurrean, eta jarraitu eta atzera berri. Gu pentsatu behar dugune... Hori zertarako da? Bi begiak bakoitza lantzeko edo... Euskakin, Xabi. Eskerrak egin nuen, ez da? Bai, baina bere zentzuna deko. Beti laburrean eta argitasunarekin bagagoz lan egiten, pentsatu behar dugune gure begiak horrela gelditu direla hor batez ere. Baina zerin behar dugu, nozean behin, esaten dugune beste ariketa batzuk bezala, nozean zutundu eta apurbet, urbilean ibili bere beti, apurtxubet, begiaren muskulazioa lantzea da. Landu, ze muskulak hor dukaguz. Ez bakarrik esan dozune, zertarako horri muskulak alde bat egiten dozune da begibiak mogitzeko. Baina bestea, esaten dara pupila, horretarako aldaketak egiteko, beti izango dira. Urbil, ero urrun, horrek izango dira. Horri izan dugu, baina zelango garrantzia daukan, zaintzea ez bakarrik hori. Ikusten bat dugu arrazotagoela, gure okulistaren gana. Joan medikoaren gana. Baina... Hori urtero, ez da komeni ez? Baina, Zabi, lehen esan dugule urtearekin. Adin batetik aurrera bai, Xabi. Zelako garrantzia, batez be, azelako bizimodu eraman dugun, eta batez be ez beksterik hori, azelako kaltegarritasunak. Pentsatu, badakizu diabetesa batez ere, diabetesa. Dala momentu honetan, batez be, itzuten duen gaixotasun nagusienetakoa dana. Egia da, entzundan neukan bai. Zer da gertatzen dana? Hor, arazo metabolikoak, arazo esaten diena beti, beste osasun arazoak, bere garrantzia daukate ikusmenaren inguruan. Ez aztu. Eragin dezakete. Ez aztu. Ondo, Bidal, eta elikagaiekin zaindu dezakegu gure ikusmena, babestu dezakegu gure ikusmena? Eiten dugune, degenerazio esan dugune sortzen da urtearekin. Horretarako joango gara, beste poso ematen esaten da, nervioa eta gure burmuinetan. Baina hor dukagune da, argita garbi izan behar, beti posible dala hori pista bat, apurbet esaten dana, urrundu. Joan ditela, beroando gueltzen. Pixka lagundu behintzat. Lagundu, eiten dugune beti. Eta orduen gure janariek eta gure likagaiak hori garrantzia daukate. Orduen zilpe esan duzgu. Mangoa. Bikaina dala, bai ez mangoa. Guk ezagutu hemen gehiago sarriten... Azenaria. Zaneria. Zenbat esan digu zenari. Honik izango dira, izango dira batez be pentsatu honik tirza antioxidantea. Gure frutak eta batez be, izan dizena beti, gure inguruko... Intxaurrak ere, horrek izango dira zertarako. Hobeto ikusten da intxaurrarekin. Bai, hobeto, batekin, besterekin ez. Eta horre zer izango deu. Besterik ez da, esaten dena, omega iruko horlako koipeak dekugunak hemen. Eta gure platanoak ere, eta gure esnekiak vitamina B. Honik ingo eskuina da lagundu, batez be berandu heltzeko. Sendatu ez, baina babestu bai. Bai, zarriten, sendatu, gauza gutxik egiten dutena da, sendatu, beti dagoz batzuk. Baina medikuntza arloan beti zeta burbet zaindu eta lagundu. Eta txarretan, oiebiak eta hau ere jarri egingo dugu, Bidal. Eta kontrakoak. Honek ere lagunduko izan. Bai, hemen bedeko gu, horretarako esan dugune, batez be, umeak eta gazteak
pentsatu prebentzio arloan zelango garrantzi izango duen hori. Ez, egotea ordu eta ordu laburrean. Pantalla Maialen aldozu? Bai, ongi. Eta gero hor dauden horiek? Honik, kanpo, bide modua. Ni, asteburu honetan adinean gora dagoen pertsona batek, gizonezko batek esan dit, berak, nik euneko ikusten dut, zendit. Hemendik 125 eta hemendik 125. Ba, bueno, hori bez dago txarto, bat ez behiten duguena, lagundu bat abestearekin. Pentsatu, guazen egun beten pentsatzen, zegit izango ete da, daukagule, belarri bi, alde batetik, eta begi bi. Zurzulo bi? Bai, baina azken batzen... Zerbaitegatik izango da, bai. Zehosagatik izango da, natura padaki. Gauza batzuk bakarrak ere baitugu, Bidal? Bai. Garrantzitsua dira, Bai. Bueno, segi dezagun, 11 ikusteko jaioa gara, Bidal, eta ikusmena zaitu egingo dugu, eskerrik asko. Oso ongi.